Gabon, eskerrik asko bai, Ilaski. Esan. Poesia idazten hasi naiz. Poesia idazten, bai. Eta ikasi dut bi gauza. Lehenbizikoa, oso txarra naiz. Poesia bakoitza bere estiloan betirako heldulekulen bat. Ez? Baina, bigarrena, ikasi dudan bigarren gauza, da, beste hizkuntza batean errezitatuta, nire poesiek, baute puntutxo bat. Musikalidadie? Errezitatutu nahi dut, zuri idatzitako oarkitxo bat. Hore bat izango da? Honela dio, alemanez, errezitatu ere. Ilaski, ohne dich wege mi luze, ein Kuchen ohne Milch. Hori maitasuna da? Hori maitasuna da, edo? Eta esan nahia da, Ilaski, zu barik mi luze, ez nerik gabeko Madalena bat litzateke. Ze erra! Dadozela gure lehiakia! Ze erra! Madalenak behar du! Bai, baina poetikoki esan dut. Nara da Iderron eta Katia Ander eta Lasne hau pasuek. Alemanieraz, zuek ingeles filologia Ider? Bai. Erabiltzen duzu poesia eta idazteko? Ez. Vale, bueno, hotxe kaldera bat eta erantzun bat, listo? Ez. Zertarako erabiltzen duzu? Nik eio. Zuk idazten duzu poesia? Piskat. Errezitatu nahi duzu zerbait? Ez. Ai, zederra naroa. Bai, Bai, apuntatxo batzuk eta poema batzuk egin. Zu historia ikaslea zara? Berez bai. Berez bai, baina poeta bokazio ere baduzu. Bai, esan daike. Bueno, oso ondo. Wow, zederra. Mi luze bokazio ere bai, biek ere, 8. saioa gurean, 1.400 euro irabazi ditugu. Ingo dugu poesia gehiago gaur? Bai. Mi luze poesia da. Ze ondo, bazorte hon. Eskerrik asko. Anekati ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, bate bile da, Antxon izaz esaten orduen. Oso ondo indu, Oso ondo jau? Bai. Nota ona? Esan dira telemizko. Antxon, eske honek ez dauka zentzu asko. Ja, baki, lasai. Ondo, Madalenarena gustatu zaitu bai? Bai, polita. Neskak bigarren eguna? Oso pozik. Gurien, oso pozik? Bai. Zentzun dut, karo, zuek berarekin zabiltzate kontotxu kontaten, eta sekretotxu kontaten, desan dit, galdetu, munitzen dako dila kuadrilla bat euskaldunena. Bai, euskal talde bat dakago munitzen, eta oso pozik. Behaiek sentiarazten gaituzte etxetik kanpo etxean bezala. Bai, ezer da, euskaldunek bertan lanien edo dauzena, bizitzen edo dauzena? Mastera ikasten batzuk, eta elkartu gara WhatsApp talde bat izango duzu, Euskal selekzioa ditzen da, bai. Euskal selekzioa. Ona? Ze ona. Ona. Bueno, esango dugu, Ane eta Katia, aizpak, bizkiak, bigarren eguna, aurreko finala zeuekin, 150 euro eskuratu dituzue, hori dalata, eta gaur Katia gogotxu bai? Noski, beti. Oso ondo, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta bikote berri bat gurean, Ander Alazene, ongi etorri. Kaixo. Eskerrik asko. Bueno, urduri. Urduri apurtxuet, normala da. Patxalo batzuk jobezez, bizka alazeiteko. Eta begira, mi luzera etorri eta lehenbiziko txaloak jaso dituzu, ja? Bai, ezta. Ondo, hemendik aurrera dena, ondo? Bai. Nondik gatoz, Ander, zu? Bilbotik. Bilbotik, konkretuki? San Ignacio Otutik, sondo, Alazne zu berriz? Mungitik. Mungitik. Bai. Azerria Mungi, Bai, hoberena. Jende jatorrasko bertan, Bai. Bai. Medikuntza ikasten, Ander? Bai. Zu konfiantza askorik ematen horrek, etorkizuneko mediku batentzat, zemagarren mailan? Lehenengo mailan. Vale, falta gira beste egun, uste dut? Bai, gutxe bera. Gero mirra, eta gero hil, ja. Ez. Ze espezialitatetan ari nahiko zenuke, pentsatu duzu ja? Bueno, neurologia dolako zer. Neurologia? No, oso ondo. Biluzen Ander, ere aplikatu, bai, konexioak Karrera bukatu behar, lehenengo. Bai, Bai, bizkanaka. nik nabaritza gero eta txarra dakotela ja, konexioek. Ander, beharko zaitxut, Lehenbiziko pazientea bat orduan. Alazne zu berriz? Abokatu izateko masterra ikasten. Medikua eta abokatua. Berriketa. Osasuna eta zuzenbidea. Ikasi ditugu, arau guztiak ondo? Bai. Vale. Trampa egin gabe. Gu abokatu, bestela hemen, Tramparik egingo bazenu. Bai, txisterako bai. Mediku bat aretoan, abokatu bat, aretoan, baditugu. Bat eta bestea. Baditugu. Sorte honbikote, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri dan hori, eta etxien, adi, bueno, entzun zeuek zauzielako hemen lehian. Bai, beste danokolan inbidiz geratu. Miluzeko zakuan gaur, 50.000. 975 euro. Segurakoa. Eta segurakoa bide batez beste datu bat, aldaketa klimatikoa benetakoa da, badator, ze Urrezindora ikastolakoak Saloura doaz, ikasbidaian. Saloura eta ze plan da? Eskiatu. Saloun. Aldaketa klimatikoa. Txalo gero batzuei. Ezetz, batzuk, koitit, ezetz. Saloura bai. Saloura bai. Eta gero eskiatzera.
aurrena eskiatu, Da gero, eta gero portaventura. Eta parrandarik ez. Txalo bero batzu, jaso bat ondo. aprobetxatu dute atzeko hilarako kasako, bai. Vale, ondo. Dena. Puntuak biltzen hasiko gara, gure lehiakideak prest guztia eman eta puntu piloa biltzeko. Arrasta gure lehenengo proba. Lehenengo taula, Naroa Eider. Hankan zein eskuan aurki dezakezu, dio lehenengo arrastoak. Azkazala. Egia. Pultxera. Ander, alasne. Atzak. Atzak eta behatzak. Dabilenak hau ezagutzeko aukera gehiago. Eraztuna. Zikinkeria. Ondo. Ander, alasne. Gogortasuna. Bueno. Kirol zaleak kezkatzen ditu, oso arrastona. Lesioa. Lesioa. Oso ondo? Oso ondo. Bai. Batzuk gogortasuna aipatu. Naroa Eider 80 puntu zuentzat. Oso ondo. Bakizu nor daun lesioan eta? Gure nahiara. Bai. Benetan? Bai, gure jantziteiko nahiara, musu bat. Berari. Bai. Gu horrela, jende asko esaten du, beti ze ondo kombina da. Nahiarari esker, txalo beroa nahiara. Bai. Oso gatora gainera, Bai, bolio gane. Bai. Min hartu du. Lesionatuta dau. Hane, Katia, lesionatu barik, erantzun zuzenak emon, bigarren taulan, lehenengo arrastoa, telesail eta film askotan ikusi dugu. Protagonistak. Ander, alasne. Izenburua. Naroa Eider. Kamara. Gutako asko izan gara. Ikusleak. Andra, alasne. Estrak. Bai, izan zarete. Naroa Eider. Ikasle. Gertu? Karrera amaieran agertzen da. Antzesle. Ander, alasne. Bai? Graduazio. Naroa Eider. Irabazle. Fotokopiak egiten trebea omen da. Zerbait bikote? Elmuga. Ander, alasne. Praktiketakoak. Bekadunak. Bai! Oso ondo! Bai! Pertsadunak hori da genuen zehazki, bai. 70 puntu zuentzat. Oso ondo! Praktikak dira, bekaduna izati, baina bai, bekaduna. Zure izan zinen? Hombre, Bai, ni bekadun irratian. Euskal irratian, zu? Ni ere, ni gaztean, bai. Ondo. Baina zu sartu eta bekadun ere izango zinen. Hau hor eta hau hemen. Lehen lanera, gero bekadun, gero Denetik. holan, bai. Fotokopirik ez? Ez? Bai, hori Eta oso- kaferik ere ez, hori mitoa, gurea meintzat. Mitoa. Zorionez. Andra Lasne, oso ondo. Alkar zoriontzen, alkar zoriontzen, eta hirugarren... Urduritasuna baritzeko. Ederto. Ba. Hirugarren taulako lehenengo arrastoa. Bat baino gehiago daude edonon. Bai, bota. Parolak. Farola, gai. Naroa Eider. Semaforoak. Hane, Katia. Etxeak. Ondo. Lotura dute. Euskaldunoi asko gustatzen zaigu. Tabernak. Mendia. Zuen zaigu, bai. Frontoia. Izena dute. Antzokiak. Naroa Eider. Plazak. Hurbil gabiltz, eh? Hane, Katia. Baserria. Elmugen bide dira. Oso ona. Rotondak. Izendunak, Naroa Eider. Kaleak. Oso ondo. Ondo. 70 puntu Ordiziako kaletara. Kaletxo baten izena? Miluze kalea edo zebrie? Ilaski Serrano, Antxente iria kalea. Ez? Ez. Ja, gero jendea pixa egiten. Indizio batzuk hori bai, Naroa Eider hartu lekua mesedez, Hane Katia bestaldean. Munitxera, puntu batzuk bidali nahi ditugu, A ber, egia dan. Ia ba, demora. Pentsatu,
Eta hasi. Bihotzekoa. Bat bideitu. Ambulantzia. Bikain. Oso ondo. Idatzi. Ordenagailuan. Sukaldatu. Liburua. Idatzi sartu ondari gara. Idatzi, sartu, artxibatu, Bero, artxibadora. zer da? Karpeta bikain. Bai. Ia ba. Txakurra. Ez da txakurra. Eriotza, hil, eiza. Bai, baina... Eiza, Nola eizatu, zure oreina. Ez da oreina. Eiztaria eta hartza. Ze animali da, ez da hartza? Hartza, lehoia. Otsoa. Ez. Txanogorritxu Ez da ere, ez da ere. Pelikula da edo? Eiztaria eta animalia. Baina ze animalia? Eiztaria eta otsoa, eiztaria eta hartza. Azeria. Egin zer gehiago. Jirafa. Lehoia. Eiztaria bezehaztu behar Baita genuen. ere. Hartu lekua. Lekue. Bueno, hau berez gaztapo bat alako. Neandertalak eta dinosauriok ez Ez zuten datoz bat bat, ez da? egin momentuan, baina neandertal bat behar genuen dinosaurioarekin. Bueno, bai. Bai, oso urruti, orduen lasaituko gara. Naroa historia ikasen bezala pixka minduta. Bai, hau ez da, barkatu ez da, zuzena? Hori da, hori da. Baina beste bizek bai eta 40 puntu. Ondo. Dinosauroekin nortzuk aritu ziren burrukan, Aroa? Gizakik nidakiela inoiz. Ze dinosauro batu, Claro. ezta? Beraien Hoi da. artean. Hane Katia, orain borrokarik ez, imintzio batzu. Bueno, baizik. meteorito bat. Baita ere, bai, borroka laburra. Ander radazene, beste aldean. Bota proposamenak, Debora. Vale. Bai? Hasi ba. Mamua. Lehoia. Payasoa. Otsoa. Osa, hartza. Bueno, Satorra. Txikia. Handia. Zer da? zer da? Kobazuloa. Bai. Jode, segulakoa. Gigante bat. Ez. Inurria. Venga, beste bat. Pila bat hankadezko zenak. Mianka ez. Eusangoa. Ez. Euliak ez. Moskitoa. Ez? Erlea. Ez da ere, hirugarrena. Okulista eta pazientea. Okulistan zer? Okulistak tantak botatzen. Ez, zer da nari da? Orokorra. Okulistan... Graduatzen, bizta graduatzen okulistan. Bai. Zer egiten ari da, zehazki? Bai, Ba, ez da? Probak egiten. Letrak irakurtzen, no? Probak egiten ondo, bai, sartu da. Bai, bai, bai. entzuleko. Bueno, okulista ondo, arazorik? Asko ganera. Arazo asko. Bai. Biztan be bai, edo ez? No, bizta makarren. 40 puntu. Bonita, proba hori. Bai. Nire ben gertatu izaidan. Berak, ze letra da danik? Eta berak. Ez, mesedez, begiratu ondo. Ze letra da? Mesedez, Antxon, zentratu. Ze letra da? Eta berak. Bai, da. Bera naztuta. Txalo eroa, mesedez. Eugenioren txiste bat, hori. Ander, garazle hartu lekua, mesedez. Naroa iber bestaldean. Begiak ondo zerroztuta. Eta denbora. Itxaron, Orain bai. Futbola. Karatea. Baina zer da hori? Ostikoa eman. Bai. Ostikoa. Kuadernoa, horria, Ziltagiria. Irakaslea. DNI-a. DNI-a. Bero, Maskara. Nola? Tragoia. Ez. DNI-a. Ondo Irakaslea. gertu. Nortasuna. Nortasunagiria. Ez? Pasaportea. Pasaportea. Hori bai. Margolaria eta Erretratoa. modeloa. Margolaria eta? Margolaria eta erretratoa. Margolana. Kuadroa. Bai. Bikain. Oso ondo. Oso ondo. Ondo. Ja, laguntxuek egiten, klik, maiatzetik, ja, laguntxuek Plis, egin da, 60 puntu hau bezuek. Ederto. Heteroglifikoak gatoz, norberak eusteko modukoak, pare bana. Talde guztientzat, Narba Aider, zuen lehenengo hieroglifikoak. Dio, denpora. Egunero ikusten dut mi luze. Fala. A ber. Sofan. Fala. Ez, Lafa. Bale?
La fa. Ondo irakurri, bale, eta irakurri? La fatean. Bai, ez piluan dau? Falangia. Fala... Euskara izpiluaren lagun, Joe. La eta fa. La eta fa notak izpiluan. Alderantziz irakurrita afal. Afal ostean. Afal eta os mioa os. tean. Bai, gehi. Afal Gero Iber ostean. ikusi dugu, Bai. Demora ukautagoan. Ea, bizkorra gorain. Bigarrena denpora. Non utzi duzu beia? Infinito, lau... Eta... Bai? Ez da infinito, Ez bai, bai. Eta soka. Eta lau... Eta... A ber, hasi? Lau... Lau baderantzunan zati. Lauta... Lautadan. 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 Eta ikurra, kasko hartzen dira. Eta kasu honetan lau zenbatu behar neukan lauta. Durangoko azoka, dan, lautadan. Osondo. Bikain, lautadatik, zuentzat, 50 puntu. Ane, Katia, bi hieroglifiko. Lehenengoa, denpora. Ezin duzu hori. Esutan, egar, esan... Baderantzunan zatik ez da barrera. Egarretan, egarritan. Ez, Ezin duzu garra... zu ez? Erretan, erretan. Ezerretan. Erretan, ez. Erreta. Erretan. Errea. Ez, errez hau? Ez. Erretan ez, erre. Erre. Letra ikusten genuen, erreten, erre. Erre. Ez daude konforme, Eizkia zutan ikusten du, erreten. Bai. Nahi duenak eskura gai ditu erreklamazio horri. Eroglio zer dakizu berari buruz? Ez errez. Ez errez. Ezagin nola da bilen. Ba, nik esango nuke, igual Munitzeko kuadrilerako ondo, eroglio, Bai? Bestean, Bai, bada purtsu nazioarteko. kuadrilla behar du. Neskak, bigarren eroglifikoa, guazen denpora. Medikuak egin dio. Cesar, ez? Bai, Cesar... bai. Cesarea. Bai. Jo, Cesar, ikusten genuen, Julio Cesar, etorruen. Cesar eta herria. Cesar ea. Cesarea, osondo? igual Cesarie ere ontzat emago. Cesaria. Cesarie. Cesaria zein Oso ondo, jaztie. 50 puntu. Cesaria eta gero 50 puntu. Osondo. Ander eta Lasne, eroglifiko txanda. Bueno, Ander, irribarro hori zer da, gustatzen zaizkizula. Bueno, eta urduri nagoela be bai. Baita ere ez da, dena da urduritasuna hemen. Eta txisteak be bai, zure txisteak onak dizela. Orain, egin dizu grazia. Bueno, goze naiz, Matematika izaz. Ze publiko horra, Bueno. Etzan ona. Ez da nirea, orduan. Ie, bai. Nengo eroglifikoa, denpora. Errepidera atera da. Ogitartekoa. Zer da? Horreina. Zer da? Ogitartekoa. Ez, bestera batera. Kata. Bai. Kata. Gorrikata. Gorrikatua. Errepidera atera da. Al revés. Katagorri. Kategorria. Bai. No! Zaien egin da gero. Kata, borik ez, kata. Eta gorria zen, kata gorria. Bigarren eroglifikuen, guazen denpora. Seme alabei oparitu dizkiet. Pipak. Ez? Papiak. Venga, osatu. Papitak. Papitak. Papian. A ver. Papitak. Pampiñak. Venga. Pin letran, horiek ikusten genituen, pinak eta pan daude. Pan, pinak. Osando? Me ala behintzat, papitak baino. Panpinak hobe. 1 puntu, bikote, ondo. Zazpiki gozo bat, gauean kaferik ez ezta, Jaski? Bueno, gero ze plan den. Bai, ni oso gauzalien nahi. Perio Irizarrek, kafe makinatik, bidali dugu, hau ere ez dakit langilea, kafe makinan ordua pasatzen ditu. Kafe makinan gauzasko konpontzen die. Bai. Eta irakur daiteke, kafea etorri, zer da hori? Gazteleraz dio, kafe bienez. Alegia, kafe bienez? Hala ulertu du itzultzaileak, kafe etorri ez. Kafe bienarra edo litzateke. Ez dakit zer daraman, honek egia esan? Kafe biena... Txantxore bat edo. Aukiko dauz ezer. Perio lanean ez, Lanean lana, eta gerokoak, eta nahi duzunean, bienez. Haupa, Perio, txalo gero. Venga, ondo!
Eta momentu garrantzitsua orain, Bai. ze Ilaski, Bilboko urretxindorrakoak aurrekoan, adesatze lehiaketarako egindako probarekin, ziren gustora geratu, eskatu nien, San Mamesen bazeundete bezala. Ez tarritzeko, ez tarritzeko, Hooligan lanak autokritika. egiten, bai. Autokritika egiten zuen. Autokritika eginda, harrapa ditut enseatzen. Antxon Irusta irakasleak esan du berak egingo dituela zuzendari lanak. Beraz, Antxon, ez ni, zu baizik, zuzendu abez batza eta jarri jendea kantua, mesedez, nahi duzunean. Antxon gehiago bezala etorko. Gozen. Hau, Antxon, nahi duzunean. Horrela bai, Horrela bai. Bueno, musu berezi basuri, zoragarriz ezara. Eskerrik asko tortiarren, ze pasentzi, ze humore datozu. Ondo. Zerto! Nara, Aider. Eta gaur bai, Gaur kantoren aitzakirik ez daukagu. Oazen komo bainaren mila, hau zuen eskua. Honekin ja berotu gara danok, Bai, ez da? Zenbat aldiz abestu ote duzu? Askotan, seguru. Bizkaiko zein tokitan dago argazkiko etxea? Zornotzan, Karrantzan, Leioan edo Ibarrangelun? Bai. Az etxea. Ibarrangelun. Ez? Karrantzan. Oso ondo. Gain. Jo, mundek erdi artezen dago antzeko bat. Te. Aurrera? Norekin ari da kantuan Yusun Dur 7 Seconds? Batera, Katy Perryrekin, Natalie Imbrugliarekin, Diana Krallekin edo Nene Cherryrekin. Diana Kroll. Diana Krall. Ez? Natalie Imbruglia. Bigarren errebotea. Ander Alazene. Nene Txerri. Nene Cherry. Nene xerre, zondo? Bai. Gitazo bat, Eron ez hau zena, bestia? Nik aurkezten nuen. Bai, begira. Nola esaten da neska edo mutil ederra, oinatin, fan ona, fiu, jota ona edo katxarru, Oinatin, nola? Jota ona. Jota ona xauki. Edo, esate dute, barru xauk. Horrela esaten dute, norbait horrela erakargarria denean, jota barru xauki. Ba, ze ondo. Bai. Barrueko Nere gauzarako. primia dok, baina... Ei, aurrera! Publikoa zoratu. Nola jarraitzen du? Kantuak? Omnipotent, for the Lord, heli edo, halleluja. Aleluia. Nola? Aleluia. Opa, Jon, zuzendu mesedez? Aleluia, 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 aleluia. Oso ondo, aleluia! Anai arrebok. Garo, Aider. B. Txikitako kantua da, bide batez. Zein urtetan estreinatutakoa da Shrek, animaziozko filma. 2001, 2005, 2008, 2010. 2005. 2008. 2001. Antxe, Oso ondo. Shrek zaleak. Eta? Askatu dingo duzu? Azalatuko gara bai. Ja ba? Txori txiki bat negarrez ari da txio-txioka amari deika. Bai? Bai! Oso ondo. Alazene, Oso ondo. eta umetan, nola abesten zenuen hau ba? Txori txiki bat negarrez ari da txio-txioka amari deika. Goizean, goizetik, aniez egin du, iluntzean, basoan batu Nik horien ekin, ja? Bai, ondo. Horita. Hane, Katia, guazen bigarren eskua. Gure aitonak buru altxatuko balu. Enuntziatuak hori dio, lehenengo galdera. Nola deitzen zaie gura iztei ultzaman, piruxak, kriskrasak, zorrozkileroak, tijerioak? Piruxak.
Oso ondo. Bueno, eskak. Zein filmetako pertsonaia da Norman Bates? Indiana Jones, American Beauty, Arrozaren izena, Psikosis. Arroxaren izena. Errebotea? American Beauty. Errebotea? Psikosia. Oso ondo. Zer heldur, mesedez. Bai, K. Hitchcocken pelikula. Entzun hau! Anekatia zein talderena da entzun dugun kantu hau. Sasoi argiak, sasoi ilunak, sasoi onak, sasoi moloiak. Sasoi ilunak. Oso ondo. Ondo. Puntu asko. Eta A letrak. Aurrera goaz. Ze kantu jo nahian dabil flauta jole hau? Nahian, bai. Zu amaitzean, My Heart Will Go On, Ave Maria, agur jaunak. Ave Maria. Bai. Ave Maria. Ondo? R. Jarraitu egingo dugu? Bai, jarraitu. Nereak Jenniferri faltan botatzen duela, nola esango dio ingelesez. I fault in you, I want you, I miss you, I need you. I miss you. Ba, niri faltin... Eta nahi? I fault in you. Nahi you? Nahi hori da beste gauza da, igual ez da. Ge? Guazen. Norrari da, Papa was a Rolling Stone kantatzen. Wow. Really like him, nik, eh? Ja. Eric Clapton, Ray Charles, Phil Collins, Joe Cocker. Eric Clapton. Ez da Eric Clapton izan. Phil Collins. Oh yeah. Oso ondo. Ander Lasnera, eskuazkatzeko aukera? Horretik ez. Ez. Bagoazen, Ane eta Katia. Urrengo galdera. Mari Bekain, oetik jaikita, gaietak esnetan, egin txortan, gozaldu ezan, begiak apain. Gozaldu ezan. Errabatea. Bai? Begiak apain. Hori hori. Zondo. Zeure poemin oso antzeko, eh? Bai. Gaietak esnetan, eta. Ze? Bai. Onde Gure mils aitonak eta- buru altxatuko dalu. Teknologia berriei buruz ari gara. Ander Lasne. Bagoazen A Ane bera. Katia. Hauetatik zein da, orkestra zuzendaria. Luis Arconada, Luis Cobos, Luis Enrique, Luis Llopis. Luis Cobos. Oso ondo. Saiatuko gera askatzen. D, bai? Oso ondo. Bai. Eskuak eta oinak erabili gabe gidatuko dugu autoa. Bai! Zamoina, neskak oso ondo. Bai! Ondo! Ondo! Ander, alazne? Prest. Prest. Bai, orainik ere lasaitzearik eta egiten, Ander. Eman duztalen konte bat. Bai? Bai. Bueno, medikua da bera, Bai. aurkurik eskatu. Zuen eskua, zuen esaldia. Egin kasu arginan hori, miraririk ez dago eta. Aba, Carlos. Hau entzun da. Emozioa itxasa da. Hau tolos arrantzak. Bai. Katxondina da. Zein da, edo nola du izena, entzun berri dugun txarangak. Taratxun, inkansables, Jose Lontxos edo Paristarrak. Paristarrak. Ez?
Bai, Jose Lontxos. Jose Lontxos. Ze ona. Donostiarrak dira, Ze ona. Bai, baina ez dira hauek. Ane, Katia? Incansables. Incansables, Hernaniko txaranga, oso ona, Ezagune da, incansables, bai. A. A letra, Ander Alazne. Zein da argazkiko monasterioa? Oliba, Arantzazu, Xabier edo Begoña. Oliba. Oliba. Hau pasue. Oi. R. Eta aurrera, musika. Oh, Benito. Baldor bakantuan, zenbat segundo zeusten dio Benito Lertxundik madarikatu aitzaren letrari. 8, 10, 13 edo 19 segundo. 13. Oso Oso ondo. ondo. Ba, Benito. O. Esa soia. Segi lanean. Kokomiko, gedirikor, betiko, akolito, krokodrilo edo mutiko. Krokodilo. Ez. Betiko. Ez da ere? Mutiko. Gedirikor, mutiko. Oso ondo. G. Carlos Arginanok sarri ematen duen aholkua hortxe zutatuta daukagu. Ander Alarzne, aurrera. Nor ari da abaren Chiquitita kantua abesten? Chiquitita, you and I cry. But the sun is still in the sky and shining upon you. Wow. Zoragarria da moldaketa. La. Aretha Franklin, Dolores O'Riordan, Sinead O'Connor edo Christina Aguilera. Ander? Cristina Aguilera. Ez. Naro Aider? Sienna O'Connor. Sinead O'Connor? Bai, Matu? nire zerrendako kantetako bat. Bai? Betidanik, bai. Bertsio hau? Bai, Sinito Conor. Bai, da bertsio zoragarri hau. Eskatu nahi duzue esaldia? Naro Aider? Ez. Aurrera ba. Nola deitzen zaie etxeko oinetakoei, baztanen, pantufletak, goxonetak, larrupletak edo mantuflekak. Gozonetak. Onak danak, Bai, polita dira. Naro Aider? Pantufletak. Ane Katia? Larrupletak. Mantuflekak dira ba. Pantufletak zeu, ez da? Edo pantufletak. Guk txapinak. Ah, txapinak. Bai. Ondo. Musika gehiago. Txapina politxea, Bai. Pam, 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 pam. Wow. Zein talderen kantu sarrera dago? Aerosmith, Scorpions, Metallica edo Led Zeppelin. Aerosmith. Yes! Heavy balada hauek, Zoragarria. Egin kasu arginan hori, miraririk ez dago eta, zer dio Carlosek, Ander Alazne, saiatu nahi? Aurrera ingo du. 8. erronda. Zenbat urte ditu Bruce Willis aktoreak? 60, 68, 62 edo 65? 78. Hau da, hau. Asmatu. I. Eta I horrekin, Erdia. bai? Vale. Saiatuko zarete? Bigarrena. Carlos Arginanok sarri ematen duen aholkua. Bikote? Bai, orgaltzeko, honi osasuntzua, erdia, jan eta kirola egitea. Beste zerbait behar dugu ba? Ya no sé qué es. Aurrera. Non du jatorria bambuarekin tatuatzeko teknikak? Filipinetan, Tailandian, Japonian edo Grezian. Sí, sí. Ba, uste mine, Bai. Tailandian. Oso ondo.
Puntuak irabazi eta irabazi. Ka. Berriro saiatu nahi edo? Bigarren hitza deko hor. Ba, aurrera? Nola esaten zaio? Ez zurekin, ez zu gabe terminoari sare sozialetan. Mooning, curving, benching edo orbiting. Benching. Mooning. Not mooning. Ane Katia? Orbiting. Ondo. Eta askatu nahiko genuke. Eta askatu nahi duzu, orbiting, bai. Buelta nabil, zurekin ez, zuga berez. Ba, hori kutri da, zurekin zu gabe. Edo bat edo bestie. Ane Katia? Bai, argaltzeko modu osasuntxua, erdia jan eta kirola egitea. Bai, Carlos? Bai, Carlos! Bai! Bigarren komodina oso ondo. Anekati, arrazoi. Arrazoi. Bigaririk ez. Erdia esan da kirola egin. Markagailuak adidanok, 380 puntu ditugu artizian. Donostian, 380 bi komodin, 480, Ander Alasne Bilbo Mundian eta komodin bat. Zein da zuzena aldeak markagailuetan, baina oso alde txikiak. Edo zer gerta daiteke lehenengo errondan, adi, ondarrarekin lotura dute. 11 kontzeptu, 8 zuzen 3 oker, eta hauek dira taula osatzen duten kontzeptuak. Aratxea, erlojua, toketa, granulometria, pentanoa, kalajari, gaztelua, hormigoia, ekaitza, janaria, Samson. Ondarrarekin lotura. Erlojua. Arezko erlojua, osatzen Gero Gaztel. ez ditu. Gaztelua. Ondartzan egite ditugu. Ekaitza. Ondarrekaitza, ondar zurrunbiloak. Hormigoia. Hormigoia egiteko erabili ohi da ondarra. Ane Katia? Kalari. Afrikan dagoen basamortua, ondarrez betea. Ander Alasne, Aratzea, zizkoia, ibale... 3 eta 3. Aratzea. Aratzea. Txala, adierazteko. Momentuz, Bada? errondatik kanpo, Ander eta Alasne. Anaro, aider aurrera goaz. Granulometria. Ondar partikula multzoak neurtzeko. Ondo. Komodoin bat erabiliko dugu. Komoin erabiliko duzu, Zatrukean, erantzun, zuzen bat, zuentzat. Soberan gelditzen den janaria. Naro eta aider, aukera. Puntu guztiak eskuratzeko. Samson. Zuzena bada, puntuak zuentzat. Oso ondo. Oso ondo, bienango ondartza da. 150 puntu. Ane, Katia, ondo, arriskatu zarete, zain egon zarete, gero bigarrena berabiltzeko, baina bigarren errondan izan beharko da. Uarteak dira. Akats, Kilimon, Amuitz, Iñarrosle, Bilao, Izaro, Angel, Txorien Uartea, Santa Clara, Txatxarramendi, Zuatza. Santa Clara. Donostiakoa. Izaro. Bermeo, Mundaka herrien aurrean. Zuatza. Araban, udaleko asko bertan. Txatxarramendi. Urdaibain dagoen uartea. Bai, sukarrietan. Ander, Alasne. Kilimon. Mendaroko erreka da, Kilimon. Naro aider. Amuitz. Ondarribia inguruan. Txorien Uartea. Txingudin.
Naro Aider. Inarrosle. Inarrosle. Ez da zuzena unkitzen duen horri esaten zaio, Inarrosle. Ane Katia, bi erantzun zuzen, oker bakarra. Komodin bat daukazue. Bikote? Bilao. Arriskatu egin dira. Bilao. Zuzena da. Gorli zen. Eta orain komodin erabiliko dugu. Eta orain komodina, izerritan ja orain komodina erabilita. Zuentzat, Akats, uartea, akatsik egin gabe, 150 puntu. Gaztelugatze ondon duen, akatz. Bale, Ander Lasne, hirugarren errondara goaz, komodina daukazu erabili barik. Pelikuletako gaiztoak nahi ditugu hirugarren erronda honetan. Skrat, Freddy Krueger, Harry Stamper, Max Cady, Hans Landa, Voldemort, Sauron, Lotxo Hartza, Severus Snape, Xenomorfo, Scar Lehoia. Voldemort. Ze gaiztoa, Harry Potterren. Naro Aider. Freddy Krueger. Amez gaiztoa, Elm Street. Klasikoan agertzen da. Severus Snape. Harry Potter filmeko irakaslea da. Baina gaiztoa ez. Ander Lasne. Scar Lehoia. Lehoi erregea filmean agertzen da. Naro Aider. Naro Aider. Max Cady. Izuaren lur muturra filmeko pertsonaia gaiztoa. Ander Lasne. Sauron. Erazunen jauna, pelikulan. Naro Aider. Skrat. Ice Age filmeko urtsintxa, txintxoa, oso txintxoa. Ander Lasne, ez Komodin bakarrik erabiliko dugu. geratu zarete momentu honetan berdinketa daukagu markagailuan. Komodin erabiliko dugu. Komodina eta... bueno, Erantzun zuzema jasoko duzue trukean. Eta 60 punturekin, planto ingo dugu. planto Bai, ez da egingo ondo. duzue, oso ondo. Puntuak. Eta markagailuak, 540 puntu ordizian. 480 puntu Donostian. 240 puntu Bilbo Mungian. Eta hauxe, bigarrena, aldi honetako bigarrena alegia, Han eta Katia aizpa bikien azken saioa. Ze bikote, pena, Bai, handia. guk ere alako hartu dugu, ze bikote maitagarria, nik lehenbiziko zuek ezagutzeko gura izan du gainera, Munistik etorri zarete. Esaten zenuten, aurrera ingo bagenu, Munistik hegaldiak hartzen jarraituko dugu gainera, eta asmoa hori zen. Bueno, 2 saio egin dituzue, 150 euro ere irabazi. Ez dakit horrekin ze plan, akaso Munitxera joan eta euskal selekzioarekin, euskal Pari bat kuadrilarekin, ingo dugu. tragotxo batzuk hartzea, HB inguruan edo. Pozik aritu zarete? Oso gustora, bai, penakin jamago zela, baina, bueno, mila esker hemen egoteko gonbidapena ematean. Mila esker zeuei Alemanetik Euskal Herria etorri eta gurekin gogoratu zaretelako. Eta esango dugu, umiek ziela etorri zian miluzera, orain nagusitan bebai, eta guretzat ze placer, Ane Katia ikustie, ja, emakume, Hori. etorrita, eta bakoitzak ze bide hartu duen gauza oso interesgarrek egiten zabiltzielako. Bueno, bestak beste, jakin nahiko nukenik mugarik gabeko ingenierietan zer egiten duzuen, ezagutzen dugulako mugarik gabeko medikuak esate baterako Bai. edo horrelako elkartiek, zuek infrastrukturetan eta laguntza eskaini, ez da? Bai, hori da, orain ari gara eraikin bat egiten Afrikan, emakumeak hor aukera izateko kondizio honetan lan egin diteko. Beraz, ikusten dauden ingenieria guztiak, animatu, parte hartu, beti behar dela jendea laguntzeko. Ba, zalantza barik, Oso bikotea. Katia eta bueltatuko gara, Alemaniara, eta geratuko zarie gure bilotzetan, bai lehen eta bai orain. Eskerrik asko Bai, neskak! bikote.
Ane eta Katia, aizpa biki, maitagarriak, zoragarriak gaurtuta gero, final aurrekoan. Naroa, Aider? Ondo? Bai, oso ondo. Eroso? Ander eta Lazne, oraindik urduri? Jo, ba, asko, ni asko. Oraindik, beti Bai. gozara urduri. Inurriak eskuetan, ja. Bai, eskuetan, bueno, zabelean txikeletak eta bakoitzak berea. Puntu berdinketa izan dugu, erantzuten hasiko dira iritsi berriak noski, gaur, heldu zareteta. Hau ez da izango nobatada bat, ez? Bai. Nik esan nuen ez, baina bai. Bai. Baina hori, besterik ez dago. Veteranoek beste galoi batzu dituzte, bai. Bai. Hori. Beraz, hartu lekua, sokatiraragoa. Sorte on. Denbora. Zein mendetako eraikuntza da Butroeko gaztelua? 15. 19. Zein bi izkirekin identifikatzen ziren Arabako automatrikulak 2000 urte baino lehen? UBI. UBI, ondo. Zein taldetan arituko da, datozen 2 urtetan, Primoz Roglic txirrindulari esloveniarra? Euskaltel. Boran, Greziako zein irlati dator lesbiana hitza? Lesbos. Lesbos. Zenbat dantzak osatzen dute Durangaldeko dantzari dantza? 33. Bederatzik. Zein koloretakoak dira Amona Mantangorriaren puntuak? Gorriak. Beltza. Beltzak. Aurrena gorriak esan duzue. Zein arkitektura estilotako eraikina da Donostiako Artzain Onaren katedrala? 19. Neogotiko, ze elikagai mota da oloa? Cereal bat. Bai. Zein herrialdetan du jatorria Jupa. Io Capitano filmak? Italia. Paso esan duzu horrena, Italia da. Zenbat ipotx ziren mehatzari Edurne Zuriren ipuinean? 7. Ondo. Zein lurraldetan dago Luuso? Europan. Ba, Lapurdin. Webgunetan zein izkirekin adierazten da euskara aukera? Bueno, bai. Eus. Europan dago. Ondo. Ander Lazne oso ondo, sokatira non egiten da Europan, bai. Bai. Ondo. Zemuz, Ander Lazne? Ondo. Harrapatu gaitu, sokatirako marrak, kanpuen geratuko gara, baina urrengo miluzen beste aukera bat, Ander ja nervia gutxituta eta etorriko gara, Bai, ezta? bat hartuko. Oso ondo, hartu bi. Seguru, Alasneia helburua beteta etorri zelkatu. Bai, eta jazta, ondo pasatzea. Oso ondo, urrengo arte Bai, bikote. Eskerrik asko. Eiderretan aroa. Ordiziarrak berriz ere finalean, Bai. Denboratxo bat pasada? Bai. Azkena jokatu genuenetik, Bai. pozik berriz ere. Oso. Noski. Hemen gara, hemenik diru pixka bat, eramango dugu etxera. Bai, Pixka a bat, ber. edo diru mordo bat, zakuan. Adi danok. Manga arriskutsuak gaindituta, Gaur, jokoan, 50.000 Zer antzunkizun dago? Bueno, soldata igoera bat mesedez, zer antzunkizun dago, berta marren euro hemen jendiere imoteko aukeri. Gu konforme, igoerarekin, noski. Ze publikoa, ilaski, ze abez batza, talde bat irudi honek. Antxon Irusta, zuek. and the Urre Chinders! Zalabro bat! Yes! Oh yeah! Bilbotik! Etorri laster! Zoragarriak izan zari ez, eskerrik Zalautik asko. bueltan etorri. Eider Naroa. Bueno, etxekueri pi, Bai, 5, 4, 3, gurekin jolas egiteko momentu da. Zemat mendizale gongo dietxien? Asko. Gure ikuslien euneko Euskal 85. Eiderretan Naroa. alde urduria. Mendizale? Piskat. Piskat, bueno. Ondo dago. Ondo? Eiderrak ez du erantzuten eure moduen. Ni, batzutan animatzen naiz, baina... Ah, bueno. Ez nago mendien kontra ere, baina... Oso ondo. baina- Niri gustatzen zait lehiotik ikusti, irakurri, mendiari begira. Politek die. Eider Naroa, sorte hono non, pentsan do, tontorri inguruan, gurutzea duten mendiak dira. Denbora. Ernio, Bai. Zazpeitin da. Oiz, Anboto, Bai, jarri. Bai. Toloño, Jarri baietz. Gorbeia, Bai. Bezkaurre, Ezagitzen denean. Hori, Ez. Mondarrain, Ezagitzen denean. Bai, ez jarri. Aizkorri, Bai. Munagirre, Bai. Bai, jarri baietz. Bai.
Balerdi. Egiaztatu egingo dugu, egindako ariketa. Kokatu ditugu 11 mendiak. 2. Akats bakarrik. Honeko aukera. Tontorri inguruan gurutza duten mendiak. Bai, ez dut. 2. Vale, txaita. Ez egin. Eta hori bai. Ez Hori gazak ez. Vale. 2. Hau zan. Balerdi bai. Jarri du. Nola uste? Ez dakit baukene. Bestela, erniok bakigu baukela, gorbeiak bai, aizkorrik bai. Oienak. Bale, Hola uste. Eske bestela. hola uste. Bai. Bale. Hola uste. Eider Naro azken segundoak. Urrezko galdera. 11 hauetatik 2 danbor itxurako postontzia dute. Denbora. Danbor itxurako postontzia aizkorrik, bai. Bai. Postontzi bat bauke. Danbor itxurako. Ez dakit danbor itxurako zer zen nidan. Jartzeu. Aizkorri, bai. Ez ezkorrik, ez du egazkina. Azkar, zortzi. Anboto eta gorbeia. Ez da eske enekin. Zait. Eskaini gara bit. Nik ez da, osea, Postontzi duten ez duten. Eider Naroa. banekin aizkorri gauke ustet. Bai, jazta. Beba. Zamos neskak. Bueno, hortxe. Tentsion. Ez dakita. A ber. Ernion egondakoak. Bai, Bueno, bai. Eta... Gurutzea ikutu ere. Eta bai, gurutzea. Ikusita. Aizkorri. baita. Aizkorri bai. Etxe gainen. Metalezko gurutzea, aizkora dun postontzia ere badu. Postontzia aizkora formarekin guk beste forma bat eskatzen genuen. Gorbeia. Gorbeiako mendian puntaren puntan gurutze eder bat dago. 17 metrokoa. Handik Euskal Herria ikusten dugu ederrago. Ni ez da. Hori, azkar erantzun duzu, Eider. Ez naroak. Naroak. Bai, bai. Egonda, Ez, baino, suposatzet ez ez. zuzena da erantzuna? Eta zergatik? Ingurun ibilitan haulako pixka. Intuizioa. Bueno, Bani, bitu ni egonda horin, eta ez dauka oso ondo. Beste bizitza baten, Oiz. Zalantza aldatu dugu alde batak eta bestera be bai, baina gurutzeak kendu diegu azkenien. Zuzena izan da? Oiz, Munitibarko lurretan, eta ez gurutzerik ez. Toloño. Gurutzea bai, Nik hau ukitu dut. Bai? Etarekin. Polita lekua. 150 euro. Ezkaurreri ez diogu gurutzik jarri, zuzena da? Nafarroa eta Huesca artean, Iriniotan, eta ez du gurutzerik. Hauik ja. Anbotoko mariri galdetu beharko, gurutzea baduen edo ez. Aldatu egin diguzue Anboto alde batetik bestera ibili da. Eta ezezko eremutik baiezko eremura aldatu dugu. Zuzena izan da? Ez du gurutzeri behar. Mari jainkosak, Mondarrainen arrizko gurutze bat badago, eta azkenik ez Munagirrek, ez Balerdik, ez dute gurutzerik tontorrean. Lastima, gertu ginen, hasean. Bai. Bai, Baina, bueno. zabain ezki. 11 hauetatik 2 urrezko galderan. Galdetu dugu, danbor itxurako postontzia dutela. 1000 euro irabazteko aukera, Eider Naroa. Bai. Bai. Anboto, zuzena da? Munagirrek eta Balerdik metalezko atabal dizpiratsua Munagirren eta Balerdin be danbor ikusgarria tontorrean.
Aroa, baina gaur ere iritsi gara gailurrera, zagurik ez dugu eramango, baina metxe jarraituko du, eta 175 euro gehiago zuentzat. 1575, dagoeneko neska paso ondo. Eskerrik asko guztioi, eskerrik